Behin batean bazen, tatan, eta hemen bukaeran, ala bazan. Eta ez bazan, sardadila kalabazan. Eta atera dadila, Zukal Herriko sukaldean. Ipuinak horrela hasi eta horrela bukatzen dira, baina tartean, zenbat historio, zenbat post, zenbat atxekabe, mundu oso bat tartean, eta irakurtzen hasiko naiz. Hementxe, bazen behin Euskal Herrian sukaldaritza saio bat telebistan. Zukal Herrian deitzen zen, eta horrela hasten zen. Programasi eta berehala lagun bat jaso zuen bertan. Baldakizue nola izena zuen lagunak? Dorleta, bai. Eta baldakizue nor den Dorleta? Dorleta ipuin kontalaria da. Eta gurekin dago hemen. Kaixo Dorleta, ongi etorri, zer muzgea? Eskerrik asko, oso ondo, bai. Zukaldatzeko prest? Bai, noski. Bueno, badakit ipuin kontalaria zehala. Gaztetxontzako pentsatzen duen danak ipuin kontalaria gaztetxontzako diala, baino helduentzako ere bai, ez da? Bai. Zumbitako ibiltzea? Bai, gainera nahiago dut erosoago sentitzena zelduei kontatzen. Bai, Bai, ze gainera, bada uste bat, ipuinak umientzako bakarri diela, eta nik duda barik gomendatzen dut, helduentzako ipuin saioetara joatea. Eta helduok esalgeak gehiago mareatzen, umiak esaldiak gehiago sartzen horri ipuina marruan. Iruitzen zait, aurrak askoz publiko exigenteagoa diela. Oie, oso transparentia dia, hoi dia. Ez badabe guztu azkarrazko bakuten dia bestalde bat, ez da? Aspertutana, eta helduak badaukagu filtro bat, baina eraberian ere nabaritzen da. Publiko heldua ez dagoenien ipuian barruan sartuta, nabaritzen da. Badaudenien ere bai, eta hori gozada bada, publikoa ikustea zurekin dagoela. Baina hor larri zoazenian hori ere nabaritzen da. Eta Dorleta, badakit ipuinak kontatzia arte badala, bihar dala zerbait barruan euki, baina zuk kontatu zaparte ere inite dituzu, sortu dituzu. Horrek bere ez dira izango errezak, jendia barrun sartzeko ipuinoiek asmatzia o sortzia. Bai, egia esan, badirudi ipuinak kontatzea oso gauza erresa dela, ez da? Ipuinen bat hartu, buruz ikasi, jende aurrian jarri eta bota, ez da? Eta izugarrizko lana dauka ipuin saio bat antolatzeak barruan, eta gainera norberak sortutakoak direnian, asko erakatu behar da norberarengan, ikusi zer dan kontatu nahi duzuna, nundi kontatu nahi duzun, norentzat kontatu nahi duzun, eta nik askotan esaten dut, ipuina kontatzea striptiz ariketa latza dala, ze publikoaren aurrian... Barruan sartu eta biluztu, eta? Hori da, eta orduan, oso zaurgarri egoten gara jendearen aurrian, baina eraberian ederra da. Ados. Bueno, gaur, elkarrekin, lehatzen godu, ipuinen bat kontatuko aldezu. Aizu, tartia baldin badaukagu, eta zera kutsillo eta kutsillo artean kabitzen bada, ni prest. Seguro, hemen dana tarte bat beti dago hemen artistentzako. Eta lehatza ingo deu, ikusiko zu errezeta berezi bat, eta lehatz hori ez da berunesko soldaditua janduna, Bueno, vale. Izan laike, ez? Ez dakit, ez diotatzen maten, horri, ez dakit. Sabelak endu dio, ja ez dugu jakingo. Ikusiko dugu, segertatu. Bueno, lagunak eta Dorleta, garatuko izuet pausuz, nundik noa ibiliko gehan, lehatz berexia biteko garaian, bale? Lehatza eharra pisa gauna hemen ikusten ezue, 5 kilokoa basan hau, hemen digan aurrea hola kogote guztia faltazago, eharra pieza, baino ningo deuna da pusketa bat harrapatu, ondo aragiak endu, garbi utziko deu, eta ingo deu hemen asketa bat izango balitz almondia batzuk iteko antzekua, ingo deuna da 30.000 esnetan jarri, gero ingo deuna da arrautza, eta baita ere limoian birrindurak inaztu, nasketatxo bat ingo deu, eta makiltxo batzu bezala prestatuko ditugu. Makiltxo horiek ingo dituguna da, irineti pasa, eta gen mendako irin gehiago, eta bi arrautza.
Bi arrautz horiek, ere bai, irinakin naztuko ditugu, eta ingo dugula, ez tempura bat, baina bai, arrautzan masatxo bat ola pixkat senduagua, eta behin, irinetik pasata gero, pasako dugu arrautz berezi hortatikan, eta prejitu ingo ditugu. Eta makiltxo hau, laungarri, ingo dio, wasakaka, masatxo bat dala, masatxo bat ez, hola, saltxatxo bat, freskuan, hotzan, pikantia izan behar du, eta venezuelakoa da. Eta hemen dakau martorria, dakau baratzuria, piperberdia, dakau tipula, ospina eta piperminak. Eta aguakatia. In behar duna da, dana ondo txukundu, dana ondo garbitu, dena birrindu, gatzan puntu olio pixka jarri, eta izango da makiltxoiek gero bertatik pasata jateko. Ados? Itzel? Bikain. Ba, hau esan da, martxan jarriko gea. Eta bitu, zu adibidez, saltxatxo horren gauzak hemen behar ditut, hemen dikan bi baratzuriale, eta gero ere bai, bueno, tipulinen eta txukuntzen jungo zea, eta gero ingo duna dena berrendu. Ados? Hoi zure kontu, presi gabe, lasai, eta listo da ona, bertan sartuko zu, eta gero ingo duna dena berrendu, bale? Pikantetxu ateatzea, Bi batzu jola gordinik eta gero pipermin pixatekin eta, baina ondo etortzea, porque hola ez tezuk etxegi jaten. Oso pikante da limado, gutxi. Neurrian hartzezu. Oso, ondo. Bueno, eta hau esan da, kontatu, Dorleta. Zan dezu ipuina kontatzen dituzula, bai gaztetxoi, bai helduei. Desberdintasun asko da, ipuin bat gazte batei prestatzeko, o heldu batei prestatzeko? Pentsatze bai, ez da? Bai eta ez eta bai. Ja, batzuk igual bientzako balio, baina gero batzuk badago igual umetzako bakarrikan, eta ez dut helduentzako. Hori da, azkenian, garai batean, gure aiton amonan garaiaretan, ez zeuden umeentzako ipuinak eta helduentzako ipuinak. Denentzat ipuinak ziren, zutonduan esertzen ginen, eta kontatzen zuen norbaitek, eta horregatik esaten dugu ipuin tradizionalek kapa asko dituztela. Eta orduan bakoitza, entzule bakoitza gelditzen da, kapa hoietako batekin, ez da? Nik esango nuke batez ere desberdintasuna dauela, ni behintzat, ni pertsonalki, nola kokatzen nahi zen publikoaren aurrian. Eta orduan, ni desberdin nago, umiei kontatzen, edo helduei kontatzen. Orduan, umeei kontatzen didanean, batez ere nago gozamenetik. Eta orduan bilatzen ditut, ipui batzuk, noski, nire filtrotik pasatuta, esan nahi dut, badauzkat interes batzuk, nik ez ditut, eta kontalari, edozein kontalarik esango nuke, ez zula edo zer gauza kontatzen. Nik badaukago guaz zerbait kontatzeko, estilo bat daukat, eza? Eta mezu bat transmititu nahiko nuke. Baina ni jartzen nahi zumien aurrian, batez ere, gozamenetik. Eta diversiotik. Eta orduan esan desunakin esango zenun ipuin bera era desberdin batea prestatuko zenun segun zein da hona aurrian jarrita. Bai. Eta batez ere horregatik nik umiei normalian beste batzuk sortutako historiak kontatzen ditut. Eta helduentzako ja bai gehiago sartzen naiz nire barrunbeetan eta nik sortutakoak dira. Orduan desberdinak dira. Normalin ja helduentzako sortzituzu gehiago. Bai, helduentzako batez ere neriak izaten dira, eta gero beti tradizionalak, ipuin tradizionalak beti dira komodin aproposa. Eta esatean bezala, emateu opailazo bat, oipun kontalari bat, emateu diala ofizioak gola xelebriak edo ez diala inserioak, baina atzetikan lan asko dago, asko prestatu behar da, ez da, azkenian edozein lanbidetan bezala, ez da? Hori da, asko irakurtzen dugu, asko fijatzen gera, bilaketa latza dago ipuin bakoitzaren atzean, eta askotan, aukeratzen ditugu ipuinak oso arrazoi ezberdinengatik, eta agian ipuin batzuk aurkitzen ditugu asko gustatzen zaizkigunak, baina gero zerbaitek txirriatzen du, edo amaiera etzaizu gustatzen, edo ez da zuk nahiko zenukena, edo beste nunbaiten kokatzen dituzu. Ipuia tresna bada. Benetan guk kontatu nahi dugun hori, nik kontatu nahi dugun hori kontatzeko erraminta bat. Zerbait idizteko, zerbait barroratzeko, ez da? Baina aldu izan bai ikastaro bat bezala, o goxamen bat, edo lokartzeko, ez da berdina norbait bisitu nahi desunean, o norbait umetxo bat lokartu nahi desunean, ez da? Bai, hori da, azkenean normalian gauetan gure seme alabai kontatzen diagun. Bildurrez, ez dizkozu kontatzen gero, amets gaiztoko giltzeko, adibidez, ez da? Jo, bitu, ipuin kontalari bati behientzun nion, eta arrazoia dauka, eta da, azkenean, beldurrezko ipuina gainera, urteza soiontan, ez? Hori, ez? Kontatu bildurrezkoak, eta nik ez ditu kontatzen, niri bildurra ematen diatelako, orduan norberari gustatu berzaio kontatzen duen, ze bestela alperri gabiltza. Eta ipuin horiek moldatzeko garaian, esan dezuna, igual ipuin bat hartzen dezu, ez zaizu
ez dakit, zehose zure eraran ezu jarri, eta zela, abesti baten bertsio bat itia bezala, osea, zuk zure ikute ematen zure doinuak, zure historik, edo ere bai letra eta historioa ere bai aldatu aldezu. Bai, azkenean, gauza ezberdinak daude, baina niretzako importantia da eroso sentitzea norbera, ipuina kontatzen gaudenean. Orduan, baldin badaude pasarte batzuk, edo, gustatzen ez zaizkigunak, hartu aldatu iten dugu, edo moldatu iten ditugu, ez, askotan esaten da, ez da ipuin tradizionalak sexistak direla, ez dakiz zer, badaude ipuin pila bat, niri etzaidana gustatzen kontatzea, eta ez ditu kontatzen, eta punto. Edo apropos, bilatzen dudana kontatzea, ipuin tradizional askotan protagonistak gizonezkoak dira, ez da, umeak, normalian, ez da, mutiko bat beharrean, zergatik, historiak ere berdin funtzionatzen du neska bat baldin bada protagonista, zergatik ez dut aldatuko hori. Eta normalian hori esaten dugu, gukiten dugula, hori, gustatzen zaiguna hartu, eta gustatzen ez zaiguna aldatu, eta gure bersio propioa egin. Baina, ipuin tradizionaletan, bai auki behar da kontu handia, ia zer aldatzea ezun, ze azkenian, belaunaldi, gaur eguneraino iritsi baldin badia historia horiek, dira, hori da, eta orduan, aldatzearen puruz puina pikutara bialdu dezakegu, eta zentzu guztia kendu ipuin horri. Eta esan dezun bezala gaur egun, ez dakit, izorratzei guen hainbeste gauzak, ez dakit, txiste kontalaria bezala. Gaur egun beratuta, azka, hainbeste arlo eta hainbeste histori, pentsatzen dut ipuinetan berdina gertatuko gala, ez da? Bai, nik uste oso importantia dela ipuina kontatzen ditugunean publikoa errespetuz tratatzea, eta orduan anistasun hori ere kontuan hartzea, eta askotan guk, askotan ez, ia inoiz ez ditugu ezagutzen nor datorren gu entzutera, ez da? Eta horragian gauza sensible asko ikutu ditzakegu, edo eman dezakegu bide, gauza batzuetaz hitz egiteko, ez da? Orduan, nizer dakit, eskola batera baldin manoa, eta heriotzaren inguruko historia bat kontatu behar baldin baden, nik ez dakit publikoan norbait dagon, orain dela denbora gutxi norbait galdu duna, edo beretzako sensiblia dana, baina gian horrek ematen dugu aukera horretaz hitz egiteko. Eta ere bai igual indarra ematen dio aldi berian gaur bera tortzen da, baino... Eta horretaz hitz egiteko, lehen esaten itzuna, niretzako tresna badira ipuiak, eta orduan agian, ume horri, entzundun ipuin horrek balio dio, horretaz hitz egiteko, ez da? Ondo. Joseba, hemen nabil ni berriketan, eta ez dakit nola nahi dezun hau mostia, takoka, hau xerraka... Berrindun behar dugu, baina, pusketa batzuk egiten baituzu, errexako harrapatuko birren gailuak. Bai, lehendabiziko kirusaken du, mediko zerratxo izatea eta barroa bota pusketa batzuk inda, eta listo. Takoak inda bezala, ez da? Hori da. Piperrak ere berdin? Piperrak ere berdin, bai. Venga, ba, eta, esan desuna, jute zela eskoleta, edo ze beste lekutan kontatzen dituzu. Normalian nundik noe bituzea. Bakazu igual lekun batzuk ja jute zela ez dakit, teatro batzutan, ez dakit, herriko segunetan, edo gehiago gustatzen zaizu herriko plazan o frontoian, edo... Kalia oso arriskutsua da ipuia kontatzeko. Bai, jendeak distraitutea, ez da? Bilgune minimo bat behar du. Ordu, gehiena deitzen digute normalian aurrentzako liburutegietatik. Orduan, hori izaten da guretzako espazio natural bat, ikastetxeak ere bai. Eta bestela gero, helduentzako ni batez ere, euskalgintzatik, elkartek eta deitzen diate, gero badaukat, ez dakit onerako edo txarrerako dan, etiketak askotan ez digute laguntzen, baina badaukat fama edo, genero ikuskera bereziki zaintzen dudala, eta orduan, emakumen elkartetatik, berdintasun sailetatik, udaletxetatik ere, asko deitzen diate. Batez ere ni hor muitzen naiz, baina, kontalari bakoitzak badauka bere esparrua, bai. Bueno, hemen ikusi ezu, hori bai, guain erreporteat ikustea jungo geha. Ados? Bai, hori, ja txukunduko zu, hori txukuntzen azten bazean nire bai, ogia xetzen hasiko naiz. Ogia xetukoet, eta ja hola esnetan jarriko dugu. Inbiarretena daure bai ondo garbitu. Beitu, guain beste zoze prestatu beharko banun, bai erraskara sartuko nun eta ondo tabla garbituko nun, baina guain ogia moztukoet, eta nola gero elkartu ingo deun, ez da okuido ikan. Ingo deuna da, gungo geha zarautzea. Eta zarautzen dago zahartotei bat arizia ditzen dana. Eta arizian bertan, prestatu igue lehatza ere bai gaurkoan. Lehatza prestatu igue, baino beste erabatea. Guria bezain hola sofistikazioa, tradizionala, baino berezia. Oberena jakiteko bertara jungo geha, eta guantxe gaude bueltan. Ni ingoeten bakarra da, hau esnetan jarri, gero esnia soberandakan kendu, eta denan astuko du gure makiltxua egiteko. Oazen arizia da.
Kaixo Joseba, Maite Arregi naiz, eta hemen gaude Arizia sagardotegian, Zarautzen. Nahi balen bazue, pasabarrura eta erakutziko izuet ze gauza ditugun. Gu hasi ginen Arizia sagardotegian, nire gurasuak hasi zian, orain dela 30 bat urte, eta duela 18 urte ja hasi ginen sagardotegi hontan. Eraikin hau egin zuten gurasoak, eta familia osoa hemen hasi ginen bereekin lanean. Denborarekin gauzak aldatzen joan dira, eta jungea, pixka gauza gehiago sartzen, karta, ardo aukeraketa handiago bat, eta gero baita ere, terrazan arten sartu ditugu baita ere, pikoteatzeko eta beste platertxo batzuk, eta egia esan nahiko ondo junda hor dazkagu albondigak, txuletakin egiten ditugunak, tortilla patata, kroketa, kalamariak, izugarriarrak, eta, hori eta arduakin eta bar, pixkat ampliatzen egiak. Terrazakoa gehien bat egiten dugu udara partian, giro honak eta azten dianean, Zarautosua ikusteko pistakin, guralde honak irauten ditun arte. Baita ere, sagardotegia gea, orduan urte osoan daukagu sagardoteko menua. Eta hortaz aparte, arraia parrilan, bixigua, rodabailua, zapua, geho garaiko produktuakin lan egitea ere gustatzen zaigu. Hilarrak, babak, ontsuak, goain usuak inazigea baita ere, eta produktu horiek ez, ego baratza dakau baita ere, eta orduan baratzako produktuak, ensaladak iteko eta hori dena, gure baratzetik hartzen dugu, edo adibidez aurten tomateakin lan asko dugu inguruko baserretarekin. Sagardoa guk egiten dugu, sagaztiak guriak dira, eta bertatik hartzen ditugun sagarrakin egiten dugu gure sagardo guztia. Aurten ustaneko politxa izan dugu, eta aurtengo areia prest daukagu, hor, oain kupeletan hartzitzen nahi da, beraz, urtarreian daukagun ja sagardo berria, elegantia, eta disfrutatzeko modukoa. Guri gustatzen zaigu urte osoan eukitzea sagardoa txotxetik hartzeko moduan kupelean. Aurten ere, oraindik bi kupel bat dauzkagu hor, edateko moduan, baina baita ere botellatu egiten dugu, eta jendiak maila nahi balin badu gozatu sagardo botellatik, ez dago ingo arazorik. Nik sagardotegia aurkeztu dizuet, orain utziko zaituztetik horrekin, sukaldean prestatuko dizuet Kantauri itsasoko legatza gure sagardo saltxan. Ni Igor naiz, Arizia sagardoteko sukaldaritako bat, eta gaur prestatuko dugu Kantauri itsasoko lehatza gure etxeko sagarduan saltzan. Lehenengo, lehatza satituko dugu, kogotia jarriko dugu alde batea, jola beste batean lagako dugu, hori gero parrian erretzeko, eta erdiko satitikan, atako dugu rasillo bat, gaurko platera prestatzeko. Errezeta hau sortu genuen, oso tipikoa da Euskal Herrian legatza saltzan, baina ardo txuriak indeta. Eta gu nola sagardotegi bat gehanez, pentsatu genuen gure etxeko toke bat emateko, ardo txuria erabiliamean, sagardua erabiltzea. Jarriko dugu olilu bat baratzuia pixka berotzen, baratzuia dantzan hasteanean satia jarriko dugu, pixka bat lagako dugu kozinatzen, eta gure etxeko sagardua gotako dugu, eta lagako dugu reposatzen, 3-5 minutu behar sukaldatzen. Legatza ekartze dugu hemen inguruko portuatik, Kantauri itsasoko legatza, amukua, ikustezu ez, ze kalidadekoa dan. Eta sagardua, ere bai, gure etxean indakoa, hemen dazkagun sagaztetatik hartutako sagarrakin da gure gukindako sagarduakin, bi osagaioia dira, hemengo protagonistak. Legatza sukaldatzen edan bitartian, lehenotikan patata dakau labian erreta, 140 gradu 20 minututan, eta jarriko dugu patata berotzen. Eta legatza, saltzan egiten duen bezala, gero kogotiak, olak, egiten parrilan, bai beste arrai gehiago, haragiak ebai, txuletak. Ia prest dakau platera, eta guainin berdeuna da, platera montatu. Patatakin hobetxo bat ingo jau, platerian, eta legatza jarriko dugu gainean. Eta gero kasula bertan gelituan saltzai, añadituko jo, olio perejila dakauna lehenotik prestatuta. Emulsionatuko dugu, eta ondo ligatzeanean, gainetik botako jo, eta gure platera hoxe izangoa. Joseba, gu hemen gelditzen geha, legatzontaz disfrutatzen, eta bakizue ja nun gauden, hemen Zarautzen, Arizia sagardotegian. Txot! Aio!
Hau pamaite, eta gora igor, eta induen lehatz hori, Sagardo saltxa horrekin, ai, ama, patata horiekin azpin, hau pa family, gola Arizia, eta jarraitu hola goxatzen, eta goxatu arazten, egia esan da leku bat, paraje badaka, zautza guztia ikustea, gihor terra zaharra, hola lekua da, ondo jateko ezin hobia. Ba, ez dena jun da, goxatu. Bueno, urren arte! Ikusiko gea, hor gainean epaserrebide, hortik angora bizidan eraita eta hortik askotan pasatzea, askotan. Bueno, hemen ningo deuna da, nik inberden nasketa, lehatzakat hemen, esan deun bezala jarriet esnia mamillakin, botako jau arrautza, botako jau limoia, eta perexil pikatu are bai. Eta hemen ninbiarrezuna da, behitu martorrian, zutoinak ez, baina ostokatako ditugu, bale? Ni perexilakin berdin ingoet. Eta ostotxok bertara botako ditugu, bale? Dana ez da gehi, baina erdila igual bai, Potoko erdia. Dio pirmer minare bai botako jau pixkat, ospina ez bota dana, bale? Pusketa bat eta abakate bai guztia botako jau. Ezurra eta salak enduta, bale? Zeu saia, botatzen duen. Bai, ni, behitu, amorratua nahi, hola aitet. Bai, hola. Pusketa bajan. Zu baizu. Jendei kolonia zaporia etortze zaio. Batzu dia, hau, honekin oharre, oso. O gustatzen zaizu eta izu gustatzen. Batzui, botatzen zu pusketa baina janari janda. Hore, itirantrua bota jesu, martorri jain horregia ez du esaten. Esan da. Egia da, nik, behitu, gaur beste gauzatik hasiet. Martorria da euskaz. Eta egia zen martorria botatzen deunean balekutan, askotan, nei freskatu itei, eta lagundu itei jaten. Baina jendei zapaldu iten dio guztiz. Baina, bueno, bakoitza, jende pikante bezala, pikante gustatzen zaiuna ondo, eta ez zaiuna gustatzen, ez bota. Eta hemen berdin. Ez zuen nahi martorria, perexila bota, hemen, dauan, da listo. Hoxe ba? Bueno, eta ipuñetako gaiak. Gai unibertsalak dira? Esango nuke baietz. Mundu guztien hilak kultura ezberdinetan, baina antzekok izango dira, ez da? Oso kuriosua da. Umetxonak, ereintzugenak eta bestiak eta, Bai, eta esaten zu, nola da posible Euskal Herrian egotia ipuinen bat, lehoi bat aipatzen duna. Ez? Ez da lehoirik bizi Euskal Herrian, eta nola iritsi dira horrelako elementua guganaino, ez da? Edo nizar dakit, badaude gauza pila bat oso bitxia direnak, ez? Gainera, gu oso ez, gure tradizioa eta gure ipuinak eta euskalduntasun hau goratze aldera, iruditzen zaigu tartalo guria bakarri dela. Eta kontuatzen zea munduaren luze zabalean, begi bakar pila badaudela, ez da? Nola da posible? Orain dela milaka urteko Maria Errauskinen bersio desberdinak egotea Euskal Herrian, eta bai noski, eta orduan izatu nola da, karo, bagian hemen zera zapata... Batzu izopake mundu guztin daude eta desberdinak, baina badaude. Horregatik, ez da? Karo, azkenean elementu berdinekin ari gara, ez da, sukaldaritzara ekarraita esaten duzuna, segurazki ogia, baratxuria, edo nekazari mundu horretan soberakinak ziren gauzekin egiten ziren gauzak, ez da? Bexamelak eta antzekotasunakin, baina berikutukin, baina hor daude, bai. Orduan ipuinetan berdina, baten kristalezko zapata beharrean izango da eraztun bat, eta beste batean izango dira belarritako batzuk, edo izango dira horrelako elementuak, baina denetan badago zerbait komuna, ez da? Eta orduan azkenian hori da, ipuinek hitz egiten dutela oinarri-oinarrian gu pertsona moduan interpelatzen gaituzten gai horiek, ez? Zer gara, nundi gatoz eta noragoaz. Unibertsoaren misterioei erantzun bat emateko ipuinak dira. Danok antzekoti datozela eta leku berdinagoa zela. Holaxe da, eta orduan, askotan ipuina garai batean balio zuten, zientzia existitzen esanetan, gauzak ulertzeko. Hori da, eta azalpen bat emateko, eta oharpenak edo abisuak emateko baitare, ez da? Amazonasetan adibidez oso ohikoak dira, erreka inguruetan bizi diren jainkosak ume txikiak nola eramaten dituzten, ez da? Ez gerturatu ibaira, eraman ingo zaituzten. Beste bat, osugen bat. Hori da, eta orduan gure basoetan otxoak dira, baina Amazonasean errekak dira. Zer da, umei esateko modu bat, kontu zibili, bakarri baldin bazoaz erreka ondora, agian... Hobeto ez gun. Horregatik, eta hemen berdina, gau ez irten, etorriko dalako gaueko eta namango zaitudalako berekin. Orduan, azkenian antzekotasun pila daude batean eta bestia. Basapiztiak eta gauetan da, beti, ume txikiak oso xamurra diata. Hori da, bai. Eta zuri zen motatako ipuina gustatzen. Bada ipun mota batzuk, esatezula, hauek gustatzen zaizki. Beste hauek ezain beste. Bai, nik baditut gustuak ipuinen, baina
nik ustet importanteagoa dala kontalaria. Niri kontalariak kostatzen zaizkit. Hoi txistia bezala da, txiste berdina segun bate kontau, bestea Horregatik, kontau, ez da kristonaldia dago. gazerik ez da gazerik uzik. Bai. Eta guri ere pasatzen zaigu askotan, ez? Igual kopiatu iten dizut, kontalari batzun beldurra bada, ez? Eske norbaitek ikusten badu, Claro, onai kopiau, onai kopiau, inbertzaio, ez alda, ala. Bai, baina gero... Zure ikutua da kasu beti, ez da? Hori da, niretzako importantea da norberak garbi eukitzea nundi kontatzen duen, eta autentikotasun hori, eta norbere izaera holtzan jartzea, eta azkenean gero, ia ze kontatzen dezun gutxienekoa da. Orduan, ni ipuiak entzutera noanean, kontalari hori entzutera noa, ze interesatzen zaidana da, zer daukan berak niri kontatzeko, eta agian, ipuin bera erabiltzen du, baina desberdin kontatuta. Eta hori oinarri hori harrapatzen dezu bai alde batetik edo bestetik, segun nun eta zenekin ikasi, ni beti ez dakit sukaldaritza eramaten dekin historia, ez da? Claro, noski. Ez da berdina jatetxe baten ikasi, o atzerrian ikasi, ez dakit nun ikasi, azkenean ikutu hori gelditu ite zaizu. Bai, azkenian... Honeako eta txarrako, Bai, noski, baina zenbat eta gehiago ikasi... Niretzako edozein langintza garatzerako orduan. Leku gehiotan ikasten bazuk, zure nortasuna gehiago ateatzen zu, ez da? Noski. Zuk behatzezea gustatzen zaizunakin edo. Claro, hori da kontua, eta beti berdinean baldin bazabiltza, irakasle berdinekin edo espazio berdinetan muitzen bazara, zure buruari ere ez diozu aukera ematen, beste gauza batzuk experimentatzeko. Eta azkenian... Baina ustezu hori dala eta ona, baina azkenian askoz gauza gehiago daude, ez da? Hori da. Orduan, niretzako edozein langintza esate dizute, baina... Zu bakazu erreferente ikan? Bai, daude ipuin kontalari asko... Zure referenteak amona eta izeko lakon bazian, edo? Egia esan, guk baserrian bagen aukan izeba bat, asko kontatzen ziguna, baina niretzako, nire ama Majuli, aitaren ama izan da kontalari aparta. Baina ez zituzten ipuina kontatzen zituzten beraien bizitzatako pasadizuak, ezta? Eta orduan hori izugarri ederra da. Nik ez daukat gogoan nola txikitan kontatzen ziatenik edo hola, ezta? Baina, bai, nik etxean galdetu izan dita, izo, aman, zuk niri kontatzen zenean, eta nik gogoan daukat kantatu pila bat kantatzen genuen. Zeka, azkenean gu, lau anai arreba gara, eta askotan nera ama leitzarra da, orduan eskoriatzatik leitzara, lau ume kotxe baten eramanen bardia, garai baten iaia 2 orduko bidea jazan. Orduan txistiak eta kantuak bai oroitzen ditut, kontuak ez hainbeste, eta pena ematen dit, ez? Gero bitu, ontara... Nik egitea esan nire, ez? Nire gu lagoa nahi gela berdinan, biziginan. Gela nahi gela berdinan, eta horogatze zigun, baina zan, haber nola isildu da nahi. Karo, hori da. Eta gero esan dezuna bideia kotxean asko goratzen naiz. Baina gero asko goratzen naiz, que guain emateu ezinezko izango zala, eta guk ez genuen ningo guain horrun ez da egiten, baten batek igualgo, osaban puruan usaila. Osaban puruan usaila kotxean zan, me cago en la mar. Osaban purua pizte zuen da, eta ginoa, naparra jota, kiston puro giatza ginarea, eta igual du, ematezu normala sala. Garai baten bai, eta bentanilak itxita gainera. Ez, egia esan, usaiak, gure memorian... Idin pixka gotako joten nik, ez dut esan lehenu, baina loitasun pixka tartzeko. Bai, bota, barkatu. Ez, lasai. Usaiak, gure oroimenaren memorian gehien irauten duten zera da. Eta adibidez, ipuina kontatzeko oso baliabide aparta dira, ze zuk esaten dezunean, zure ipuin baten demagun sartzen dezula, ez? Nire amonaren etxera juten nintzanean, ez? Sagarrerre usaia, ez? Nire amonaren etxeko, edo tortilla pat, ez? Etxetara sartzen garenean etxeek badaukate usai bat, ez? Eta nik hitz egiten baldin baden, nire amamak iten zuen arroz kon letxea, zuri torriko zaizu zure etxeko, ez dakit amonak iten zuen, aitak iten zuen, edo nork iten zuen, ez da? Eta jara ematen gaitu, leku batera, ipuinentzako oso interesgarria dan leku batera. Oregano usaitzeten nien, oreganoa, pizza bat etortzen beti burura, igual zait xerra bat oreganoakin, oregano pixa usaitzet, eta gogatzen eiz, aitakin jute gineana elurreta, guantala, 30 urte, 35 urte igual, nik oso txikian izan, eta lehendabiziko oregano hola, han pizzeria bat zion, da beti pizzeria hortan jate genuen pizza, eta oregano bat hartzetan beti etortzen zait, han garai hortako hango pizzeria eta hango oroitzaten etortzen izkite, gila da. Bai. Azkenean guk ere ipuina kontatzen ditugunean,
hitz hutsez lan egiten dugu. Orduan, sortu behar ditugu eszenatokiak, jendeak bere barruan bere pelikula egin dezan. Eta orduan, pues, horrelako... Nik esaten gorputzak egin ere bai, ez da, gorputzak eta horra dibes bai, jazte zeate, ez dakit mozorrotu da nitza edo pixkat murgiltzeko bertan. Niri etzai gustatzen. Kontalari askok badaukate joera ume txikiei kontatzen ditenean disfrazatzeko. Ni publikoaren aurrean jartzen naizenien, ni nazdorleta, eta nik kontatzei zut historia bat. Orduan, nire... Zeran mozorrotu biharrikan edo... Hori da. Baina, noski, zaintzen dut erropa, zeneretako importantia da rito hoiek, ez? Zuk amantaloa jazten dezunean ja nunbait erazoaz, ez da? Ba, niretzako ere publikoaren aurrean ez dut edozein. A ber, da, ni eroso sentitzen naizen erropa bat, hori noski. Baina, bai zaintzen dut itxura, ze jendearen aurrean jartzen naiz, eta gero bai zaintzen ditugu, ba, adibidez, marrak, ba ez dira oso atseginak, hori, zuri oso ondo emate dizu hemen, eta platoan ere bai, ez da? Baina adibidez, lunarretako erropak, edo adibidez ni belarritakoak eramatea kontatzen duen etzai gustatzen. Ze, bueno, ja mikrurarekin bazoaz, ja faena handia da, zeklin klon, ez? Niri entzule moduan ez di molestatzen norbait belarritakoekin ikustea, baina ni ez naiz eroso sentitzen, iruditzen zaidalako jendia daola... Beste gauza batea. Bai, eta orduan, soil bai, baina prestatu eta arreta jarri horretan ere bai. Ados. Bueno, lagunak hementxe, itzein, falta zaigunak gero hau nahi formatxuak eman, honekin algo egin ditun, egundoko hemen saltxaberde bat inda bolatxoiek bota, egundoko arrai bolak ingo egin ditun. Baina egingo duguna da makiltxua bezala. Ingo ditugu esan duen bezala irinetik pasa, hemen tempuratxo antzeko zerbait ingo deu, eta gero bagatozoi birrintzea, eta bitarten jungo gea, alin kafe den da. Eta ikusiko zuen, ze gauza pila dazken. Guazen bertara. Kaixo, hau nire ama Alina da, eta ni naiz Edi, Durangon gauz oraintxe bertan, eta Line kafe den da erakutsiko dizuegu. Proiektu hau nire ama sortu zuen orain dela 5 urte. Guztia etorri zen ideia batetik, izan zela gozo denda bat nahi zuela, baina ere egon zenez askotan lan egiten kafetegietan, biak nahaztu zituen, eta oraintxe bertan hemen gauz. Guk egiten dugu lan goizetik arratsalder arte, daukaguz pintxoak, gozoak, adibidez tartak, pastelak edo napolitanak, eta gero ere daukaguz afaltzeko eta bazkaltzeko janaria, eta horren apartez ere etxera eramateko zerbait. Bueno, tarta guztien artean dauzkaguz asko. Egin alduzu pertsonalizatu bat zure gustuekin eta gainera gero haien barruan esango nuke bat espezifikoki oso ona dela, San Marcosa. Azkenean daukan bainirazko bizkotzoa oso biguna da eta oso gozoa, eta esango nuke erreza dela jateko. Gero ere dauzkaguz tostadak, gehien eskatzen direnak direla, eta bizkotzoak dauzkaguz, txokolatezkoak, limoizkoak. Goazen hori nire amarekin, ea zer tarta prestatzen duen gaur. Gaur oreo tarta bat egingo dugu, eta horretarako nire amak ekarri ditu ingrediente batzuk prestatuta. Lehenengo egingo duguna izango da hartu gure bizkotzoak, ipini eta gaztako krema eta oreosko kremarekin beteko dituguz. Tarta hau egiteko lehenengo eukidun dugu kontuan jende askori txokolate gustatzen zaiola, eta nire amari fruta gustatzen zaionez saiatu gara pizka bat gainen ipintzen. Horrela ere kontuan hartuta ume askoi oreoak gustatzen zaiola, jarri dugu pizka bat nahaste bat, eta horrela tarta hau egingo dugu. Nire ama Rumanian ikasi du gehien bat rakien guztia, baina ere Bilbon egon da klase batzuk egiten, eta horrela pizka bat gehiago ikasi du. Hemen daukagu ja tarta, eta orain egingo duguna izango da dekorazio poska bat ipintzea. Nire lagunak askotan esaten didate, pastelak euki alditu dela nahi dudanean, baina ni ez naiz oso gozo zarea. Hala ere, asko gustatzen zaizkit amak egindako pastelak, oso gozoak dira azkenean. Eta hasiko gara frutak ipintzen horrela askoz ere politagoa izateko. Eta azkenik oreoak ere ipiniko ditugu.
Hemen daukagu ja gure oreo tarta amaituta. Badakizue, probatu nahi baduzue, etorri Aline kafe dendara. Eta horrela gozatuko duzue. Eskerrik asko, agur! Haupa bikote, gora indezuen kafeteia hori, eta bajarraitu goxatzen da goxatu arazten. Egia esan, pasteloi jango genuen, Eozein ospakizunetan. Bueno, bezarka da handi bat, eta gurian jarraitu behar dugu. Mila esker benetan. Hemen inbiar deuna da, beitu nik, beitu, aurrena tempuratxo berezi hau prestatuko, bi arrautza botako ditut, irina botatzen jungo naiz, eta ez dela gaber, ez oso lodilla, ez oso fina. Gio, bertati pasa, hola, inbiar ditugu almondiga luxeskak, hola, bihatzak izango balitza bezala, gio saltxati pasa eta jateko. Eta zuken men, pipermina bota, ospina, eman goizut gatza eta olioa, bun pixkanek adana botatzen, eta dena listoak asunian, gio birrindu lasai asko, bale? Zenbat, botako diot? Pikante salia alzea. Bai, baina, claro, pikantiak gero behar du beste zerbait atzetik bultzatzeko, bestela, Bai. Hoi, peligroso izatea oso pikantia dania, bai. Venga. Ez basea oso pikante zelia erdila bota. Zuzer. Ni ba botako nion, Venga, hiru ez. Venga, bat. Bale, Nola, eta betu txiki truko txiki bat edo, ezain zer? beste pikatzeko, Bai. nazu, kentze jozu txortena, irikitze zuretikan, eta pepita gendu. Pepita Vale. gendu eta aragila bakarri botako jo. Venga, Bale? eta atzakin, zer, gero... Gero beginez hartu iturrira- batzak, gero gero beginez iturrira hartu zuzen, batzak, ezta? hori da. Vale. Bueno, hemen jarraituko deu, hemen olioa jarriet berotzen pregitzeko. Bueno, eta zutzako, kontalari izatean alde politena zein da. Nungo esatzezu gehiago, ipuina sortzen, holtza gainen, bukatutakuan, gu jatien ematen deunean bezala, noiz izatea hor momentu jarrena. Eta zuretzat, zukaldian zaudenia, zer A ber, egia esan segun, Batzutan Bai. bukatzeu jendia jaten da ez tezune ez da kasoitatea. Karo, Segun da kasun. bai. Baina egia esan hori oso polita izatea. Sortze lanak, bai, produktu Bai. erratortzean ian da Buenatik. goxatu eta Bai. bere xarmadaka. Bai, nik sorkuntza prozesuan asko gozatzen dut. Batez ere, sortze prozesu horiek, nik oinezin behar izate ditut. Ibiltzeak laguntzen dit pentsatzen, eta orduan... Bai, eta sortzen dezu pasian aizenean Bai, dala, bai. Eta nola apuntatzezu, o buruan gehatzen zaizu. Karo, nik ez ditut historiak idazten, nik nire barruan sortze ditut. Ez ditut buruz ikasten testuak. Histori bat sortzen dezu. Hori da, eta horrekin noa, noski, Gunez bai. daude bi emanaldi berdin. Hori da, inoiz ez. Ja. Asko baldintzatzen duelako publikoak adibidez. Ja. Gero, ipuin bat kontatuaren puruz, fijatzen doa testua esan dezagun, ez? Moldatzen Baina zuri eskatuko banizu orain, asteburuan indezuna kontatzeko, ez zaudek eskatuta ze hitz erabili, ez da? Ta zehun zen nola honun, era hori da. bai. Eta orduan bazoaz kontatzen, orduan guretzako importantia da irudiak sortzea. Ja. Da, gure barruan pelikula bat kontatzen ongo bagina bezala. Orduan, askotan pasat zait hori, igual mendira noa, edo pasioan, edo ipuin saio bat errepasatzen, edo sorkuntzan, eta banoan nire personajeakin, eta bapatian kontuatzen naiz, jendia beira doala, eta kontuatzen naiz bapatian noala, hola, edo, ez, keinuak iten, eta jendia begira oso graziosoa da hori. Asko gozatzen dut prozesuan, eta izugarri gozatzen dut kontatzen. Ikustea jendea nola dagoen zurekin, ipuia jarraitzen, goxatzen, ez da? unkitzen, hori Asko gauza unkitzen beharra da. jendia, segun ze... Nere estiloan, bai, Bai, ba naiz pixkat, sartzen naiz hor barrunbe importantietan, eta orduan jendea unkitu iten da, bai. Hori erantzukizun bada, ze karo, jendea asko muitzen dezunean gero hortik ateain behar dezu baita, ez da? Eta orduan, bai, nik esaten beti... Bidai horrek izan behar du orduan bere gora bera hori, puin bezala, beti pelikula bezala ondo bukatzeu protagonista, Askotan esaten digute, beti, ipuinak beti ondo bukatzen diatan. Ez bereziki, baina bai izan behar dute reparadoreak. Ja. Protagonistak azkenean, bidai bat abiatzen du zerbait ikasteko. Bere bizitzan zerbait pasatzen da, krisi bat, esan dezagun, ez da? Eta gero horri buelta eman behar dio. Eta orduan, askotan reparadorea izan behar du, hori bai. Eta batez ere, emakume protagonistak diren historietan, askotan emakumeen bizitzak ez dira errexak izaten, eta orduan, klaro, batzutan zigortuak izaten dira, baina irakasgai potente bat ere egoten da ipuin horietan atzian. Eta orduan, batzutan ez dira ondo bukatzen, baina reparadoreak izan behar dute. Zenbat ipuin euki dituzu zure buruan sartuta aldi berian, o batzuk
pasatzen juten dira eta berri batzu sartzen zaizu eta edo emanaldi batean zer kontatzen zu, ipuin bat, 2, 3, 4, o nola izaten dira hori? Ba, normalean, helduentzako saioak ja itxiak izaten dira nireak. Badauka hasiera bat, badauka nolabait ikuskizun guztiari forma ematen hori da. Banatutako ipuin handi bat bezala esango. Hori da. Normalean nire estiloa da, Badago bizkarrezur moduko bat espektakulo guztian, hasita buka egiten duna, eta gero sartzeitu tartean ipuiak. Eta normalean, nire helduentzako ikuskizunetan 4 ipuin izaten dira. Normalean, 4, 5, hortxe ibiltzen naiz. Orduan, badauka hasiera bat, garapen bat ipuiek ere, estiloan ere bai, ez? Azkenian, bitu, sukaldian bezala, ez da? Sarrerako platera batzuk ditugu, eta badaukagu gero, plater potente bat, eta postria, ez da? Ipuin saioetan ere hori ten dugu. Azkenian erdian nola, eta gero postriakin ja, gora tortzeko, eta... Hori da. Umenean, normalian neukitzen de buruan zein nahi dedan, eta gero ja behin publikoa ikusita, ze askotan, ipuin saioa izango da 6 urtetik gorako entzat, eta beti da norbait laukua, baina ohituta dago entzuten, eta edo aspertuta daude, edo nekatuta, edo batzutan gurasoekin sartzen dira, beste batzutan ez, orduan hor eukitzen dut plan A, plan B, plan C, eta orduan hor bai eramate ditut ipuin gehiago prestatuta. Eta zein ipuin dazkazu guantxe hor mingaina tartien esatean, Bai, esaten izuna, helduentzako sortuta ditudan saioetan, batez ere 3 saiokin abil helduentzako, 80 amandre deitzen da ikuskizun badaukat, Itzen lapurra, eta gero ispiluak. Eta orduan horiek ja espektakulo itxiak dira. Eta gero aurrenak aldatzen juten naiz, baina batez ere adintartearen arabera. Eta hor, txikitsuenentzat, normalean bozgoran kontatze ditut ezer gabe, eta beti eramaten da gero libururen bat baizpare, liburuarekin kontatzeko. Eta eskolatara eta juten naizenean, batez ere ipuin tradizionalak, eta hor ere ezer gabe. Ipuin tradizionalek bere horretan daukate pixua, eta hola juten gea. Eta zenbat irauten du olako emanaldi batek? Normalean, helduentzako ikuskizunak ordubeteko bueltan edo izaten dira, 80 amandre pixka luzeagoa da, ze hor esaten izun bezala bidai emozionala potentia da, nahiko bera jeisten gara, eta gero hor denbora behar dut jendea berriro gora etortzeko edo goxatzeko, ez da? Orduan hor, 80 amandre ikuskizuna pixka luzeagoa da, ordu eta 20 edola, baina bestela bestiak ordu beteren bueltan. Eta aurrak ere, segun adina zein dan, hori ikastetxeetan, LH-koak direnean, 6 urtetik gora, ordu beteko saio bat ondo aguantatze dute. Eta txikitsu hauak ja zaila da, eta gero eta zailagoa da. Ze konturatzen gea, gero eta arreta mantentzeko eta entzuteko gero eta zailtasun gehiago ikuste ditugu. Zoritxarrez, oso pantailetara begira gaudela. Bostaite zaigula, ez da? Eta marrazki bizidunak eta horrelakoak sortza dituztenak asko dakite honetaz, eta bakite exactamente marrazki bizidunek... Nundik arrapata eta nundik ez arrapa. 20 minutuko kapituluak dira. Ez gehiago, ez gutxigo. Eta ja denbora hortatik aurrera, umeak zailtasuna dituzte. Orduan, entzuten ohituta baldin badaude, 50 minutu, ondo. Baina bestela ja ordu erditik gora askotan luze izaten da, eta pena da. Bueno, hauek garri itxura gana, hori ze falta zaizu. Venga, ez zuretzat ez niretzat, 3 laurden bota. Olillo eta gatza. Venga. Venga, bota olilloa. Zuk esan. Bota, berko gu, Bai. Sosito ez gaibiliko. Venga, oso ondo. Olio txorrota bota. Ametitzen duna, Bota pixar. Zen neurri da ametitzen duna, Bueno, hori oso ondo. Bueno, ospin pixkat. Esan diazu edalontzi osua ez, ezta? Ez, txorrota bat. Vale, eta sartu birringailua eta birrindu. Esku garbitu behar ditu, Joseba. Vale, garbitu lasai, bai, bestela nun batetako. Deskuidatzen manaiz, honekin... Ingo deuna da, betu. Hauetako batzuk gehiago pregitu. Ingo deuna da, hoxe da hon bezala birrindu. Eta guantxe gatoz platera eratzea, zatekan gaur egun badator, eta denboik ez da gau bestela. Bai. Guantxe gaude bueltan, esku garbitu. Bueno, hementxe, pregitu ditugu hauek, guazakakare prestatuta dakau, lagundu bertara botatzen, beitu, Torleta. Nik hementxe jarriko dut, eta zuk hortxe bota. Venga, borra, kistona da, saltxa hori, pixka probatu du, esan dizen, gatza gondo aldakata probatu dut, eta bikain atea zaio, eta oso goxua. Holaxe ondo, bai, gihorek gehatu zaizkiku olako gehiago egiteko, eta gio jarriko dugu gehiago. Ingo dutena da hemen jarri. Martorri pixka gaur, perezioa lehen gaur martorria jarriko da, eta bronka otako ditu, baina ez duz erretatzen, behingo batik, Ezian, behin. Bueno, mila esker, etortze batik, eta Torleta,
jakin nahi badu nun ibilko zen ipuina kontatzen, nun biratu behar deu. Dorleta kortazar.eus webgunera sartu, eta hor dago nera agenda, ze momentu honetan erdi zoratuta nabil, bai. Zoratutan igatu nahiz baino ben. Ai, ama. Nola esan dezu, Dorleta? Kortazar.eus. Kortazar.eus. Zer da? Berunezko soldadutxoa. Nire ez begiratu, Nik ez dut ekarri, ni historiekin etorri naiz, baina honekin ez. Hans Christian Andersi galdetu beharko jogu, berak ekarriko zuen igual, ez dakita? Hortxe geldituko naiz ni, hemen gaurko errezeta, gurekin Dorleta, Kortazar, eta bihar arte lagunak. Ai, ama. Eskerrik asko. Zuri, agur.